Marian Matias, zuzendaria, Joy Jorgensen ekoizlea. Lehen galdera bat egingo dizuet, eta gero nahi baduzue, emango dizuet txanda. Behar bada egin nahiko nizukeen lehen galdera zehatza da, baina hasiera bertatik, lehen fotogramatik, filma ikusten duzunean oso unkituta gelditzen zea paisaiarekin, nola filmatzen den, eta baita ere pertsonaiei dagokionez, zanpatuak eta askatuak daudela paisaiarengatik. Ematen du paisaiak garrantzia narratibo bat duela, galdetu nahi nizuke pixka bat auzi horrengatik. Bai, paisaia badu eginkizun handia film honetan, ezinezkoa da paisaia alde batera uztea. Zu leku hauetan bizizarenean, Midwesteko langagunean, bai, paisaiak asko esan nahi du. Paisaia nahi nuen pertsonaia bat izatea, antagonista bat, ezaugarrituta ez dagoena, eta dinamika personal bat sortzen du Has eta Willen artean. Eta nik arreta hori eskaini nion bi protagonistei bezain beste. Eta ia hipnotikoa zen guretzat, eta ia ezinezkoa zen ignoratzea beraz bai, eginkizun oso garrantzitsua du filmean. Eta pozik nago hori gelditu baldin bada zuen artean, galdetu nahi nizuke bi esenei buruz. Nik hor ikusten dutut oso biztanle bitxiak eta barregarriak dianak. Beraz, hori baliabide berezia da. Zergatik aukeratu duzu historia horrela kontatzea. Bai, zine emagileak garen bezala eta zinezaleak garen bezala beti narratibei egiten diegu, heltzen diegu, nahi nuen erakutsi batzuetan bizitza pribatua dela nolakoa den. Midwestean jende gutxiago bizi da, eta horrelako zerbait gertatzen denean, eta tragedia sortzen denean, tragedia gero eta handiagoa da, eta beraz Hasen historioa da, han agertokian agertzen zela, baina berak ez zuela agertu nahi, eta niretzat horiek dira filmaren unerik tristeenak, non saiatzen den bere bizitzari nolabeteko zentzu ematen, eta zine mazaleak garenez, filmak ikusten dugunez ere zentzu eman nahi diegu gure narratibei, gertatzen ari denaren inguruan, Boyerrekin gertatzen dena. Batzuek esaten dute, emakume talde horretan badaude bi toma, koro abes batzak greko bat balitzen zela, eta ezingo nuken imaginatu zer izan ditekeen bakarrik egotea horrelako lekuren batean. Eta beren beldurra inposatzen dute emakume gazte honen gainean, eta beharrezkoa zen horrela egitea tarakatzea filman. Bai, opera prima bada, eta galdetu nahi nizuke, Joiri bioi galdetu nahi dizuet, nola hasi zineten elkarrekin lan egiten, zein modutan sartu zen ekoizpena martxan, eta nola jarri zen duten abian proiektua? Bai, oso pozik nago berarekin lan egin dudalako, nik hori bilatzen dut beti zuzendari berri batean, oso eskuzabala delako bere kolaborazioan. Eta elkarrekin lan egin izan dugu beste proiektu batzuetan, eta ia 10 bat urte daramagu elkarrekin lan egitean. Eta Runner egiten hasi ginenean duela 5 urte, proiektu honetan sartu ginen elkarrekin, eta eskerrak ematen dizkiot gonbidatu ninduelako parte hartzera, ze benetako esperientzia zoragarria eta derra izan da niretzat, arte lan handia izan baita, oso dinamikoa izan da, paisaia eta historia biak batera sortzea. Bai, eta nik azpimarratu nahi dut filma oso jende gutxiren artean egin dela, oso talde txikiak genuen, gutako batzuk elkargi joan ginen unibertsitatera, Indianan, eta beraz
konfiantza handia egon da gure artean, eta Joy oso pertsona inspiratzailea izan da niretzat, ze berak oso emakume sakona da, eta ideia zoragarriak proposatzen zituen, eta gauzak oso errez egiten zituen. Beraz, zure kolaboratzaileak ondo aukeratzea ondo dago. Eta hori beharrezko loko proiektu bat egitean. Kaixo, galdera gehiago ditut, galdera guztiak nahi ditut, bai. Ze gertatzen da neskarekin, oso egoera beldurgarrian zegoen, bakarri, badakizu gero ze gertatu zen. Uste dut, garrantzitsuena da, bizirik jarraitzen duela eta hori da gertatzen dena. Hau da, erlatibitatea oso espazio edo gune interesgarria da niretzat, interesatzen zait. Hau da, eta ematen du gauza txiki badela, ez dela garantzik nola usten duen irian, baina horrelako leku itzel eta handi batean, eta bizitza hori edo zuri historiatzean ustea, hori da egiten duena neska horrek, bere historia usten du atzean, eta etxea usten du eror dadila, bertan bera egin dezala, eta benetan gauza hauek horrela eta erakusten du nondik datorren bera. Hola, quería abundar Kaixo, en el tema de la fotografía. argazkian sakondu nahi dut, jakin nahi dut, ea argazki zuzendari berezi hori bilatu duzun, efektu bat bilatzen zenuelako, edo errealizaziotik bultzatu zen hori, hau da, filmak dituen testura horiek erakustea hain berezi egiten duten filma. Argazki zuzendaria, barkatu bai. Bai, argazki zuzendaria Jo Maffrey da, eta kolaborazio bat egin genuen elkarrekin duela urte batzuk, eta gu ezarri dugu harreman bat eta dinamika bat izan dugu elkarrekin lan egitekoa. Beraz, argazki zuzendaria oso talentu handia duen pertsona da, eta ideia ikaragarri ditu. Historia askoren ideiak ekarri zituen, eta nik nire ideiak ekarri nituen proiektura. Beraz, filmaren parte handi bat jadanik idatzita zegoen, gidoia egia esan oso txikia da. Eta dakizuen bezala ez dago elkarrezketa handirik filman. Baina gidoia 70 bat horrekoa zen, beraz, toma asko ia idatzi ziren egingo ziren bezala, beraz, Irudiak nik gogoan nituen, eta bai, zerbait aldatu zen lokalizazioekin, eta baina gehiena aldez horretik pentsatuta zegoen, eta oso zaila zen taldearen zatze, aurkitu egin behar genuen etxe hori, aldez horretik ez zegoen, eta Joy, eta nik, Mississippi baian barre ertzatik eginen aurkitzen genuen etxe hau, eta nik eta unibertsitatean nik nengoela museo asko bisitatzen dituen, eta bai, nik margolaritzaz ere jantzitean nago, eta margolanak asko ezagutzen ditut, eta hor badago Christine Aswellen klasiko bat agertzen dena filman. Beraz, oinarrian etxe hori aukeratu genuen, eta toma horiek egitea aukeratu genuen, eta etxeari begiratu bat ematera joan zen, zer izan ziteke filmatzeko onena. Muñetik jetxin itzen eta goitik jetxin eta ematen zuen margolan bat zela. Eta Joik esan zuen, hau kamera hemen jarri behar dugu, etxe hau horrela ateratzeko, eta bai, nola baiteko omenaldi bada margolan hori. Ekoiz pen lanak egitean, atsegin handia da berarekin lan egitea alde zerrotik ikusten baitu ze irudi erakutsi nahi badituen, beraz taldearen helburua da. Nolabait, irudi argi hoiek hartzeazuk gogoan dituzunak, eta Jo Morekin kolaboratu duzunean, eta gero dena ezagutzera matea, eta talde bikaina izan genuen filmakiteko orduan, eta zure
burutik atera zituzten irudiek eta hola erakutsi genituen bai hemen. Joy ere zoragarria izan da bere lanean, ze bere kotxe autozarra sartu ginen 1992koa onda akor batean. Eta Mississippi ibaian ertzetik ibili ginen, eta eguneko unean egon zen laguntzen etxe hau aurkitzeko, eta ikusten nuen berak ere ni bezain beste gozatzen zuela lanotaz, eta asko gozatu genuen filmarekin. Eta kontuen alde batera utzi ze bere eduki tristea. Eskualtxa, mesedez ikusten du lehen hilaran badagoela galdera bat. Bai, kaixo. Bai, galdetu nahi nizun antzezleari buruz. Nik uste dut oso ona izan dela, nola erabaki zenuen, bera nahi zenuela izan, nola lan egin zenuen berarekin. Hannah Scheller egia esan oso antzezle ona da, Berlinen bizi da, eta bere bila ibilginean denbora luze batean. Eta kastinak egin genituen, agentzien bitartez, kaleetan ere bai, eta erakutsi zidatenean bere casting probak bere alautatu nuen zein indar asko zure erakutsi zidan. Eta gero elkarrezketa askorik ere ez dauka. Baina, bueno, berak Vimeo link bat egin zuen eta pentsatu nuen, hain ondo egin badu link honetan, bueno, toma bakoitzean harritzen ninduen zerbait egiten zuen, eta hori, bueno, poz bada zuzendari batentzat, eta antzezle gazte bat bera bezalakoa. Bai, nahi nuke bera gaur hemen egotea eta ikustea publikoak norantzun zuen, eta Daryl ere gazteak, une oso atsegina izango zen beraiekin, orain beraiekin hitz egingo dut kontatzeko zer izan den zinemaldi honetara etortzea. Galdetu nahi nizuke, gidoiaren idazketari buruz oso film poetikoa da, baina minimalista ere bada bere narrazio gintzan. Galdetu nahi nizuke zeintzuk diren idazketa kodeak erabili dituzunak. Bai, oso gutxi. Baina niri asko gustatzen zait idaztea, hori da gehien gustatzen zait parteetako bat. Eta, bueno, idazteko film luze bat idazteko orduan, gidoi bat idazteko orduan, zaila iruditzen zailan hori egitea. Eta, pentsatu nuen gutun bat idatziko dio norbaiti. Eta horixe egin nuen, gutun baten moduan idatzi nuen. Hau da, eszena bat esaldi bat balitz bezala. Zer esango nuke nire gutunak horrela egingo banu. Eta eszena bakoitza esaldi modura tratatu nuen, eta gero azten hasi zen organikoki, bai Hannah, eta gero irudiak agertzen hasi ziren, eta horrela erraxagoa izan zen niretzat, benetan divertigarri izan zen niretzat. Eta lehen filma egiten duzunean, ematen du beti gidoia argi izan behar trama, ekintza, eta niri horrek beldurra ematen zidan, hau da. Poesia antzeko bat nahi dut egin azken batean, eta nik hori egin dezaket, eta egia esan oso ondo pasatu nuen gidoia idazten. Behar bada jendeak pentsa dezake beste modu batean ere egin zitekela, baina katarsi bat izan zen ura idaztea nolabait, nire burua ere ulertzen hasi nintzen horrela, eta ze harreman ditudan jendearekin, eta nik barruan nuen hori atera nahi nuen idazketa honen bitartez, eta horrega egin nuen runner, baina espero dut jendeak ulertzea, baina nik uste dut prozesuan hasi egin naizela filma egitean. Lehen aipatu duzu, erreferentzia fiktorikoak egin dituzu, Edward Hopper, adibidez, erreferentzia posible gisa, paisaia gatik, eta etxean gatik, eta arkitektura gatik. Gainera nahi nuke pixka bat komentatzea ze erreferente zinematografiko dituen filmak, ze gainera hitz egin dugu bat lankidekin, Lurrei buruz, Terrence Malicken beste film batzuk irutu zaigu horre ere sartuta zeudela zure filmaren espiritu horretan.
Bai, Hopperren erreferenteak bitan edo horrela aipatu dizkidate, eta orain ikusten dudanean filma, egia esanik enuen edo Hopper kontuan izan, egitean ere Hopperren lan asko gustatzen zait, egia esan, eta gustatzen zait ere Maliken konparazio egitea, eta Hopperrena, ze Midwestean, Indianan, zete baterako erreferentziak, egiazkoak dira, benetan, eta ondo enkajatzen dute. Hau da, Malik ekartzea gogora, bere lan asko gustatzen zait, eta bere espiritua, eta bai, hori ere nire barruan zegoen, baina nik esan nezaken ere eraginak batez ere denetatik dela. Hau da, meandro hitza burura datorkit, hau da, zinema, hitz egin ezake ordu askoz nire eragin zinematografikoei buruz, baina poesia ere badago nire filman, eta momentu jakin batean bi poema sartu nahi nituen filman. Eszena batean, tabernako eszena batean. Hor bata besteari ekin daudenean poema bat sartzea. Hau da nik idazten dudanean, eta argazkigintza ere, adibidez, ez zaitu horrein izenak etortzen, ze argazkilari izan ditzaket gogoan edo erreferentziak isa, baina Wyeth ere adibidez. Kaixo, nik galdetu nahi nuke beste alderdi tekniko bati buruz soinua. Nola tratatu zenuen soinua, ze barrualdetan niri atentzioa deitu dit asko, nola karranka egiten duen lurrak, eskailerak ere bai, ea azpimarratu nahi izan zenuen soinu horiek, ze asko transmititu dit momentu horietan, ez barrualdeko soinu horiek. Zoriona ez, pozik sentitzen naiz, hori transmititu duelako, eta soinua ere nabarmendu delako, hori ez da askotan gertatzen. Eta bai, esperientzia guzti desberdinat izan dut gaur, eta eskertzen dizut egin duzun iruzkina, ze gehiago entzun du filma ikusi baino gehiago. Baina soinua izan da filmaren parte oso handia. Eta soinuaren diseinuarekin hainbat aste eman genituen Brooklyngo soinu diseinatzaile batekin. Eta soinuaren xehetasun guztietara jaitsi ginen. Adibidez, soinuetako bat, da han euripean lasterka ari direnean, etxeran doazenean bizikletarekin, eta bizikletar hori egiten da, eta Will gazteak biraka hasten da, harta soroan, zoriontsu, eta lortun behar genuen bere jakaren soinua. Hainbeste soinu dago film honetan, lehengo gunean ez nuen esan, baina hau ASRM filma da, non soinuak begiak itxi dezakezun eta soinua ere entzun dezakezu. Eta hau gaur egun ezakenea funtzionatzen zuen irudiak begiratu gabe. Soinu xehetasunak dira hain erabilgarriak, eta zu espazioan zaudenean, ze Marianen idazketaren poesia xehetasun guztiakin, hau da Marian horretan ari denean filma osatuz, azpimarratu egin zituen xehetasun txiki horiek, hau da islatu egin direnak gidoian, eta gero erakutsi egiten dira, eta agertu egiten dira soinu horretan. Bai, hori oso polita izan da ere, bai soinuaren trataera. Paraguaneko musikagileak esan zuen, entzun dezagun bizikletaren soinua harritxintxarren gainean, entzun dezagun soinu hori nolakoa den. Bai, nola entzuten den ere etxea, klaksona, eta entzun ditzagun soinu guztiak ondo. Eta nolabait soinu bikainia lortu genuen, organikoa, nire gustokoa, hau da filmaren soinuak bai horrelakoak dira perse. Es una película. Film honetan nahastu egiten dira elementu klasiko asko eta beste moderno batzuk. Eta oso ondo erretratatzen da komunitate migrante batean paradoxa, ematen du iraganean inguratuta daudela, baina hasiera berri bat, ze historia kokatzen da, mendebaldeko Amerikarrean,
telebista hori ematen du 60ra ematen gaituela, 60ko markadetara, baina ematen du beste alde batetik ere 19. mendean gaudela. Galdetu nahi nizuke joko jolas hori, zer izinen bilatzen jolas horrekin, denborarekin jolas horiek eginez? Bai, badaki zer ari zaren esaten, osan nahi duzun. Horixe egin dagu hasiera batean egin genuen aukera bat. Nik nahi nuen sentitu nolabait, nahi nuen sentitu egon zitekela edozein momentutan. Ez nuen adierazi hau momentu bat dela, jakin bat zela edo iraganeko une bat. Beraz, film atemporal bat dela esan dezakegu. Beraz, ez genuen ere elementu modernu jakin bat izana, informazio minimo bat nahi genuen adierazteko zer gertatzen zen. Zu jasotzen duzun informazio txikiena da, ibai bat, etxe bat, trenbidea, oso informazio gutxi ematen da zentzu horretan, beraz, harritu egina publikoa ze prest dagoen onartzeko errealitatea eta abentura honetan sartzeko eta nola eraman gaitzake ustekabeko espazio batera. Nik esan nahi dudana da, jatorrizko asmoa zen mendebaldeko herri askotan denboran ez dute aurrera egin, oso atzeratuta daude, dendak, fatxadak, dura urte askotakoak bezalakoak dira, eta nolabaiteko estankamendu bat dago herri hauetan, eta nik horrekin jolastu nahi nuen. Eta nik horrela beti egiten du nire film laburretan ere bai. Ez dakit zergatik egiten dudan, baina gozatu egiten du garai horretako gelditu diren egoera horiek berregiten. Kaixo berriz ere, ni galdetu nahi nizuke meteorologiari buruz. Bilatu egiten alduzu etengabe lainotuta egotea, euria egitea, edo kasualitate hutsa izan zen. Ea horrek eragina izan zuen filmaketa orduan. Bai, eguraldia, bai, suerte handia izan genuen Indianako zeruekin, ematen du jainkoak eukituak direla filmatzean zerenik eta behin. Produkzio talde txiki bat ginen, eta egun batean ez bat zetorren ondo eguraldia eragina zuen gure filmaketa, baina harrigarria baldin bada ere, euri egin bertzunen, euria egin zuen, eta laino handiak zeudenean horrela agertzen ziren. Beraz, filmean zegoen toma bat, behar bada adierazgarriena, Hash edo Will biziketan eseri doazenean, soroetan barrena, eta oso bizirik sentitzen da Will ezagutu ondoren. Eguzkia hasten da distiratzen bera aurpegian segundu batez, eta Hash izanik bera den antzezle bikaina beti bizikleta dago, eta eguzkia sentitzen du bere aurpegian, eta espero du momentu hori, eta ikusten duzu bere poz hori, eta gero bizikletan jarraitzen du, eta eguzkia lainoren atzean ezkutatzen da, eta nik esaten du jainkoaren eskuak lagundu egin gaitu horretan. Behar bada, joik zerbait esan dezake hor. Bai, guk egun batzutan aldatu egin genituen behintzat kontuan hartzen genuen eguraldia nola zetorren edo ez. Eta malguago jokatzeko taldearekin. Eta filmaketa boketzen zenean egun hortan, denak elkartu egiten ginen, eta ekoizleak, antzezleak, denak elkartu egiten ginen, eta esaten gendu. Bai, eskerrak eguzkia izan gendu, baina egun batzuetan gorrotu genuen egotea, beraz, erabaketen genuen eguraldien arabera aldatu egiten genuen egin beharreko lana. Beraz, oso gogorra da talde batekin lan ari zenean, ibilgailuekin, eta talde txiki bat danean zaila da. Eta aprobetxatzeko guk izan genituen meteorologia aldetiko bedenkapen horiek. Eta gainera euria ere asko agertzen da, metafora bada azken batean. Eta amaieran badago eszena bat, gazte bat agertzen da telefonoan, eta kontatzen ari da, nola hartu zuen neskau errepidean, eta gainera deskribatzen ekaitza nola gertatu den. Eta berak badaki bere ekaitza hori laino baten antzera iristen dela. Eta harritu egiten zaitu, beraz,
bere bizitzera iristen den ekaitza baten antzekoa da. Eta eskerrak ematen dizki Indianako lainoei, simbolo gehiago transmititzen lagundu diatelako. Azken galdera bat daukagu. Yo quería saber... Nik jakin nahi nuke, zure hurrengo lanari buruz, ez dakit berriro kolaboratuko duzuen, ze motatako filma izango litzateke, ea gehiago hasi nahi duzuen ekoizpen modura, edo film intimistagoak egin nahi dituzun, nik Joirekin berriro lagundu nahi, lan egin nahiko nuke, nik proposatzen dizu, bai, zuk ere esaten didazu, bai, ederki eskerrak. Bai, espero dut elkarrekin berriro lan egingo dugula, orain proiektu berri batean ari naiz lanean, eta bakardadia lantzen duen proiektua, eta hori egiteko asmo daukat, aldatu nahi dut pixka bat nire joera. Genero honi buruz hitz egin nahi dut, terrorea landu nahi dut, bakardadeare landu nahi dut, isolamendua, eta orain seguruenez azken filma honen irteera benetan bere bizikoa izan da. Eta publikoarekin batera ikusten ari nahi zerbait, eta esan ez, behar bada hurbildu ninteke pixka bat gehiago, edo behar bada aurpegi gehiago erakutsi beharko nituzke filman. Beraz, inspirazio bat izan da, eta etxera itzuli nahi nuke, eta berriz ere idazten hasi, nire proiektu berrian. Beraz, badituko gauzak eskuartean prestatuta. Beraz, Marian bezalako egile bat, zinemagile bat arkitzen duzunean, nik, beti ziur egon nahi dut bere adimenera iristen diren, burura iristen diren irudi horiek, hain egokiak publikoari erakusteko aleginak egingo ditu dela, ekoizpenetik pasa eta jendeak ikusteko moduan jartzea. Zorionez, hemen dagoen taldea, prozesu hemen zinemaldian dagoen taldea, ni ez naizela bakarra, iritzi horrekin, hau da, bera liderra izatea eta nik berari laguntzea. Aprobetxatu nahi nuke zuek hemen zaudetela galdetzeko filma bere proiektu fasean hainbat fase desberdin izan zituen. Eta sormen aldetik eta ekoizpen aldetik ze modutan laborategi horiek laguntzen dieten proiektu aurrera ateratzen eta orain amaitu denez eta estrenatu denez, lehendabizi Toronton eta orain Donostian, eta baita ere filmekin eta zinemaliekin gertatzen den bezala. Nola lagundu dezakete film bat sustatzen edo nola lagundu dezakete film bati aurrera egiten? I think we're enormously grateful for the lab. Eskerrak ematen dugu laborategi horiek hor daudelako, eta zu idezen nahi zerenean oso isolatuta sentitzen zara. Eta benetan lab horiek lagundu egiten dute lan aurrera ateratzen, eta denbora bat eskaintzen dizute, eta leku bat eskaintzen dizute ere bizitzeko 6 hilabetez esate baterako, eta nik horixe egin nuen. Horixe egin nuen Zain Fundazioaren egonaldiarekin, horrek izugarri laguntzen dizu ni bezalako zuzendari gazte batentzat. Dirua izatea, lan egin jala izateko, benetan eskertu nien mandako laguntza. Eta gero Torinoko zinema laborategia hor ezagutu genuen gure Frantziako ekoizlea, beraz, ezerutik eroritako zerbait izan zen, eta beren feedbacka ere bilatzen genuen, oso zintzerantuten zigun, eta beak bazekiten berria ginela, hasi berria ginela, eta espazioa eskaini zigun, eta gure proiektuan zerbait ikusi zuen, eta hemen estrenatzea, eta ikusten duzunean jendeak zugantzin izten duela, eta aukera ematen dizutela, momentu jakin batean, erakusteko zure lan hori nola egin duzun, benetan harrigarria da. Gaur nire bizitzako egunik harrigarriena izan da, eta eskerrak eman nahi dizkizue guztioi aukera hau eskaini didazuelako, gure filma sinestu duzuelako, eta arrisku hori zuen gain hartu duzuelako. Mundu guztia ez zaio gustatuko filma, baina batzuek esango dute, apustu egiten duzugatik, gaur eta etorkizunean ere, eta eskertu egiten dut, eta ezin dut hitzekin adierazi. That's such a lovely note to end on. Oain eskerrak ere manituzke ere eskerrak ere laborategi hauei eskerrak, egia esan kolaborazio bikainak eskaintzen dituzte, eta argazkia egiten ere laguntzen dute,
Beraz, norbaitek horrela egin badezake bere film luze bat prozesu horren bidez, programa hauek benetan oso erabilgarriak dira, ze ibilbide bat eskaintzen dizute horrelako esperientzia bat izateko. Eskerrik asko bioi, txalo bero batekin.